Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Zure espirituaren. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuri beti errukitzea eta barkatzea dagokizu. Mundu hontatik zugana deitu duzun Jose Ramon zure zerbitzariarentzat otoitz egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta emaiozu betiko zoriona. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Uler dezagun zer egin
Hoxe, aurreko bilkura gure jatorikoak gure bizitzaren gauan maitasunaz, karidadeaz. Horregatik, pentsatu behar dugu, hiru hauek elkarrekin lotuta daudela eta laguntzen digutela gure bizitzako ume guztietan. Bai, garai honetan, baino bereziki garai zailetan. Gaurkoan, Jose Ramon esperitzera elkartu gara. Hain zuzen ere hemen, bere herrian, ez urte gehiegi, bere heriotzak arte pasatu, baina eskatzen dugu Jaungoiko onari, bere atsedena eman dezaiola, bere bizitza hontan egindako lan guztien, gauza guztien, atseden gozoa eman dezaiola Jose Ramon gure segideei. Gure aipatu dudan esperantza sakonarekin. Fedeak erakusten digu, Jaungoiko onori esperoa deula heriotzaren ondoren, eta hoxe eskatzen dugu Jaungoiko onari hartu bezala gure segidea. Goiko zeru hartan, hain tristurarik, nekerik, lanik, sufrimendurik ez dago elkartean, eta jakinda, eta honekin bukatuko dut, hildakoekiko gure harremana ez duela heriotzak aldatu egiten duela, ez da guk behiko bilukera bezalakoa, baina pentsatu behar dugu hildakoak ere ez direla desagertzen suntsitzen, baizik eta Jaungoikoarekana joaten. Eskatzen dugu Jaungoikoari goiko zeru hartan bezala Jose Ramon, berak handik gure alde egin dezan. Esta vez a
Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko guztizona, Jose Ramon, zure zerbitzariaren salbamenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen, zure semea salbatzaile aitortu duenak, epaile errukitsu arki bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zuekin horrekin. Gora bihotzak. Ala da. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokinare eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna aita guztiz santu, jangoiko alguztidun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da munduaren salbamena, gizon emakume guztien bizia eta hilen piztuera. Honen bitartez, zure handitasuna aitortzen dute aikeruek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hutsak.
ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan, berdin, kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horretarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza. Ere maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, gure hartzaiekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko etxaropenean, joan diren gure esnideak, Jose Ramon eta gure eldako guztiak, harritzatzut zeure aurpegiaren argitan. Erruki, zakizkigu arren, guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Hangoikoaren ama Maria doatzuarekin, Senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Miguelekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haikin batean gore ez da itzaldi. Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, Honekin eta honetan, zuri eta jangoikoa guztiun hori, Espiritu Santuarekin batean, oste eta intza guztiak, izan guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emai guztu bakeak gure honetan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuek esana da apostoluei bakea uzten dizuet, nere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen.
jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren ildotza, zentzen Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko bekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren baita dituak. Jaunaren baita dituak, maizan bezat eta sendatu. Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Familiari une samin hauetan laguntzera, Jose Ramon gure senideari azken agurra egitera eta jangoikoari haren animaren alde erredutzera. Ohitura dugun bezala, datorren igandean, 10:00 bezetan, gogoan hartuko dugu berriz ere hemen Jose Ramon bere parrokian. Eta orain bukatu aurretik azken erresponsoa egin dezagun.
Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu Jose Ramon gure anaia, janari honen bidez Kristoren betiereko maila iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta bukatu aurretik, eserita bertso bat entzungo dugu. Jauna, zuekin, bereita zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santua zoazte jaunaren bakean.